ezartzeko, minori baretzeko, imaginatzen. Zoroak isiltzeko, itxurak mantentzeko, korapia. Zer espero dozu edan bakatik? Irabaztea. Izan da puntx bat, hori bai. Ze, ostra, ikustia norbaitek zure lana balora egin dauela, eta ba hori, sari horraik ez, beti diala azten zabitzen nian joe. Guk lehenengo kontzertua Errekalden jo genean, zeinak esango eskut momentu honetan gauzela hortik bi urte eta zerbaitea, bigarren diskoetaraten, joten gabitzen lekutan joten, eta... Ez gero, espero nahi joko ginela, irupren gau izan ginen, igo ginenak, eta ondo urten zan, aurre jarraitu gen, eta abitu nun gauzen. Danbakasari nagusiaren irabazlea da Malko! Esan zinuten, aurkezpen bidizuan, irabaztera etorriko zinutela, eta bete da. Ze moduz posik, ala? Bai, oso posik. Hemen jotian aukeria kristona da, eta sari xabe, oso ondo etortzen da. Danbaka irabazi gebenean geuzen apur bat, presio batekin disko bat idatzi bihu, disko bat kaleratu bihu, eta horrek sortu nostan bebai pentsaia, eske zenabil disko bat preparaiten jendian dako, beste norbaiten dako, enabiliten nereatik, eta horreatik foku aldaketa horrek eta pentsaia kantuak neretako ziala, nere inguruan doia zelako, bai ekarri nostan lasaiasun hori, eta orduan ez dut pentsau ez, zel hartuko dauen jentiak, letrak irakurten da benean, ze pentsauko dauen, nahi xo izan dut, neretako egia. Nahi zin jut. Vale, eta oin dauz? Oin idazten duten kantuak dira, nere buruan pasaiten dian gauzan inguruan, orduan disko hau da apur bat, terapia bat. Rock and rolla bai topauko hau, nik ezagunak lehengo baino gortxoa, baina nik uste publiko gehiago jorratu aldauela. Aurreko publikoa bai egongo da presente, baina kantuak bastante aldatu dira, bai melodikamente eta bai ahotzean kantu batzutan igual ez da estribillo finkorik, eta hori behigarritzen da. Diskuak, esan duten moduan, diskua da neretako gutxienez letran aldetik terapia bat, ze, urte hau izan da apur bat gogorra neretako, oso pertsona exigentia naiz, eta egisa da sentiu dutela momentu baten urte honetan egon naizela neretako kontzeptualki da apur bat metaforikoa, baina, minan mugan, edo, min gehiago sentien eben ezin nebela jasan, eta orduan diskua apur bat horren inguruan doia. Zela sartzen zaren zulo sakon baten zeinetatik pentsaien dozun ezin zarela urten, eta zulo horretarako bidea kontaiten dugu min mugak. Bai, denporatetik bai igile gara apur bat justo, ze udan be bastante kontzertu dukidu eta horre bastante denborak entzen dugu sorkuntza prozesuako. Bai geukan pentsauta hasieran 8 kantuko album bat izango zala, eta ikusten geben onena izango zala, baitia 9 kantu 10 o denporia baukan 11, eta hola deskartaileko baldin badakotzu, eskenien asko zagoetu. Izan da aurrekoakin alderatuta, aurreko diskoakin alderatuta, bastante desberdina. Ze aurreko diskuan nik neukan kantu pila aurretik idatzita, eta ingebena izan zen kantu horraik guk esate xauen moduan rockeri zau. Orduan, egisa da gure gebela hori aldatu, ze taldekideak bebai proiektuan parte sentiteko, ez bakarrik kantuan berzino bat inauela, izateko gehiago
eurak be parte eta euran aportazioak itxia. Orduan, kasu honetan, nikin biharrian etxian, lokalian hilu edo norbaitek ideia bat ekarri dau eta hortik hasi gara hori lantzen, baina gehixenetan taldekide bat baino gehiago bageuzen lokalian. Orduan ez da izan zerbait nik bakarrekin jotena etxian. Ez que lehen nien nintzen egon, hauzuk esan behi bazeben, baina aurreko diskoa baita izan zen azkenean mailin akustikoak rockeri zauta. Hemen kantu bat kenduta? Ni Malkon sartu nintzen be kantu jain jauzen. Ja. Aurreko gitarra jolesan Inigo Gina eta hola. Eta orduan hori bai izan mailin kantuak versionauta modu baten esateko. Eta hengo masaiatu gora justo hori eziken. Eta ikusten dala hori. Pasau da, ahotzetatik instrumentuak jartera, instrumentuetatik ahotz bat jartera. Hoi da. Horriz gauez jantzita ditut espanak, bizkarrez sartzen diren labanak, ezpatak danek ez arduratzen zara nor hartzale emalerik ez bada gorrotota itudanetan mina baretzeko alkohola eta violentzia oheratzeko bitzako tokiakor gainetan ez zaitut maite egon lasai ez dakit zer dan. Gutxi pasan izat igual nik gitarri hartu eta zeus eta biotela, orduan urten izatena normalin ez da hona izaten, baina beste zeus egin baldin manago, ez da, pase bat emoten baldin manago hola izi hartzen hola, igual ideien bat etorten izat, hori grabau, mobilen hola grabau, eta gero ja orden horien grabaien azten naiz, eta gero ikustat hortik nabar baten doztan, batzutan igual kantu aldotakau, beste batzutan ez, bueno. Nik uste, dane muteskola lotzia, gure audizioak grabazioan mobilekoak, diala lanien hola, derbende, komunea fan da, kantu bat edaten, eta gero txafatezat esatezu, zesan kantu hau, a ber, zehose asmaukot. Nik esango neke gitarristak lehenago aipatu emoan oso diferente izan dela, obera, ikasi ino horrekoak atxetatik eta beste buelta bakoela kantu danak, ez? Eta komposizioan eta igarri egiten da. Gube igo ginean lehenengo diskoeta genean, musikako esperientzia eukana esan musika eskola, eta nik uste honek ben diskontan noteien dela beste esperientzia dakula, beste aurreko diskoak baino puntu bat gora daudela. Izan da zaila. Horrek ekarten dau, adostasun maila batera jau izarela, igual kantu bateri lehengo diskoan ez gotzan hainbeste buelta emuten, zezan kantua jain jauen, eta oinguan hau aldatu alku, hau eska hau niri etxa guztaiken, eta orduan gisa kantu batzukin bai urten dela natural hau, eta beste batzukin egon garela oso agobiauta, oso harrapatuta kantu horretan, eta asko kostau xakula, baina gero dia guri geixen guztai xakunak, ze adostasun batera jauta danok gauz kantuakin konforme. Geixo egotiak danoak egumoan, daneako denporia muten dago. Eta bai, pina bat egeko denporia mutatu, baina zarraketako denporia mutatu momentu batzutan. Baina, orokorrian laguntalde bat gara eta apetia duz gora berak, baina... Osasuntxoa, Malko. Osasuntxoa, eta diskontan relazioa asko beketak aukeri eukut. Bai, egarriken da, urte gehiago zela batera, kontzertu asko emondula batera, ordu asko pasadula batera, eta gura ez, denpora hori egarriken da. Eta esako pasago aurreko diskoekin pasau esakun ez du fan, kanto esako guztaiken, eta olakoak esatea. Ez goiaz esatea ze kantuan, baina... Baina diskoan da. Diskoan dago. Beti, eta aurreko diskoa bai pasau esakun, oso idealizauta geukan, grabaketa, soiaz, joten dozu, eta ja, da, perfecto. Eta ez da gisa aurreko diskuan sentitzen dut fangilala askoz behar di hau.
eta gauza asko ez gekixela basela zian, eta oinguan nik uste dut hobeto fandala, obviamente, askoz gauza gehiago dauz hobeketako, eta gisa da Imanolen laguntziaz, izan dela kriston aldaketia. Baina hori, urte gutxi goiaz hau egiten, eta nik uste dut, geroz eta denpora gehiago egon musikia egiten, samurra urtengo xakula edo hori espero dut. Ni sartu nintzen, sorkuntza prozesu hortan, esan duna Maik lehenengo idatzi gero taldeakin kontrastatuta sortu, eta ni izan nintzen, igual 3. paso hori, sartu zena, eta guratan berandu hau proposamena jaso nuen, guru duzu etortia, ekoizpen lan horreik itxera, etxak guztaien hitz hori, esan dut, baina ekoizpen lan horreik itxera, lagunketara, da taldetik kanpo dauen iritzi bat emutera da, ez? Eta igual beste esperientzia batetik edo beste jakintza batzutatik, eta ni sartu nintzen hostian. Eurak sortuta gero sartu nintzen, jaso nuen kantuak esangu ez dauz berde, baina dauz inja, baina sukaldatu barik guztiz, eta nire lana izan zen hori hartu, eta nire iritzitik, eta beti izango da nire iritzitik, buelta bat emun, reformula du kantua, eta nik uste dut honi faltatxakola hau, hemen hau ingo neben, honek emun leke inar gehiago kantuari parte hontan, da apurat holako iritziak emun, kantuak aldatu zian batzuk, apurtxo bat, eta saiatu apurtxo bat, kantua beha dauenetik apurtxoa gehiago esprimitzea, azkenean kanpo iritzi bada, euran kantuak dako inja, edo zein talde moura, edo zein talde dako bere kantuak inja, baina lehenengo diskoan sartu zian estuizora eta aritzekin eben apurtxoa baita papel hori, baina aurten onda aritz grabaketara gehiago, musikalea igual apurtxoa gehiago baita, baina ni honez zehatzau kantuan sorkuntzara eta ze etorreliken ondo eta zerrez eta hortara. Konturatu gabe miseriak egin nauen handi diote jarrakiak espada balako. Bai, bigarren aldiz izan da, eta beti dago bia lehenengoa baino. Eta egarten zen konfiantzia, esautu iten ginela, eta gaina Imanol astudio gurekin etorri zanez, horre lagundu inoen gure gehiago esan nahi jera, azken finean. Aritz... Honena. Atenian hori. Beti gure aldetik relazio ona, konfiantzak zua beti, eta horrek lagundu iten dau, ondo grabaitea, eta gaina bere lanian oso naha, eta edozein kaga dituzela, tita, apaino eta aurrea, eta oingo zentzun duenatik ondo zen egin da, oso ondo zen egin da. Bai, zen isa, egunero gauza bat, lehenengo bat isa, gero bajua, gero gitarrak eta hori dana. Eskaritzekin egiz esan oso naturala. Bai, eruan bigoen gauzak nahiko preparauta, hori da. Beha insistiuta, gauzak ja estemak pista bakoitzen instrumentuanak eta ondo bialduta, eta arafan, eta gainetik grabaiteko berriz, eta prozesu originalen beste ez du eduki, ze azkenean 5 egunetan ez du eduki libertade hori, baina nik uste prozesu hori etxian ondo landuta erakustia bakarri dela grabazioan imiosuna. Hori da. Eta hortan Imanola estudio asko lagundu duzku. Behakin egon gaga, eta hotzako koroak egiten adibidez bastante lagundu duzku beak, eta dana ondo apuntauta eruan, eta holako gauzak. Azkenian lehenengo disko nintzen geben faio horrek errepikaketako berriz. Aurreko diskoan esperientziak asko lagundu horten, ze aurreko diskoan faginan aritzen da, eta hoxe. Nik uste dut nahikoen zeiotela, eta ara fan, eta golpe de realidad, eta poingoan bai fanga etxeko lana gehiago egin ja, bakoitzak bere zatixa aurrekoan izan zen, hori kantuak egin eta gero bakoitza da pelearze. Eta oingoan izan da gehiago bakoitza bere zatixei bebeitu, ikusi behar kapaz ezain hori joteko ez, eta horren arabera moldatu, eta ez du izan fan zerbait koherendiak. Disko udala gehiago horreko diskoa baino, zuzenekoan ikusi eta guztu izan jentian dako, jente horren dako dela. Ze, nik esan, ne aldetik bentsa pentsa izat, irabazirula aurreko diskoa joten ibiligaen sonidua ezala berdina,
Eta hor guztu jagun jenteik, disko guztako xagola, gure zuzendekora antz geixo dako. Nik uste dut aurreko baino tristia badala. Gainetik esan da. Esango nuen baita gure gusto musikala bastante aldatu dialako. Hasiera baten igual nik bintzon negatik, gauzak gorragoak entzuten neben, metalero nintzen, ja esain beste eta basement muko taldiek entzuten hasi naiz, eta azkenien entzute zuri eta esatu zu, Nikolako ez segurotin. Bueno, esan dagoela oin lasaitu inala, baina justo diskoa gogortu moan inja. Nik esango nuen diskoa nire ustez gogorragoa da. Ja, bai. Bio Belgradon bastante gauzatxo esartu du. Bai. Eta baita, nik uste bigarren disko honetan baita inula lehenengo diskoko direktuan ezautu du gure estilo hori. Eta nik uste bigarren disko honetan gure intensiade o estilo hori askoz gehiago erakusten dela. Askoz kantu direktu badia eta nik pentsatzen dutenez, eszenarixuan askoz gehiago aldabila destakau lehenengo disko hori baina. Ba egia esan Malkon bi diskoen artean, ezberdintasun handiare ez nuke esango daunikan. Bai, igual gitarrista berriakin, pixkat igual atmosfera puntuak eta landu dituztela gitarra reverb handileekin eta bueno, delay eta efektu handikin, ez? Baina, bueno, afinazio baju horiek eta hola, pixkat hildo bat, logiko bat jarraitu duela esango nuke. Bai, gero Mailina hotza oso nortasun handikoa da, eta bai, ondo abesten du, aurreneko diskoan ondo abestu duzun, eta guaina bai, melodie harrakin, eta bai, hoxe esango nuke, nik ezberdintasun handilegan, ez, bai, evoluzio logiko bat. Birien, aurra di joaztila. Eta egia esan oso talde zea da, langilea da. Etxian, lokalian gauzak oso landuta ekartzen dituzte, bai aurreneko diskoan eta guain ere bai. Orduan sorpresa handilikan ez dago, gauzak landuta daude, etxian maketaketik dituzte, eta gero hemen saiatze geha soinu organikoak grabatzen, behiek jota, eta bueno, horri ja aldan saiatu txukun sonatu erazten. Baina oso talde langilea da, eta orduan tomaketa grabatzeko garaian eta erresiten dituzte. Eta ez dago sorpresa ikan. Talde sendua, behaien artean harreman hona dake, eta importantia da talde batian, aurre egiteko eta bueno, guain zuzenekotan suerte izan dezatela. Nik bai uste, eta hau, igual komentau izan duna, ez? Nik uste dute desberdintasun handizena izango dela diskontan, nik uste dut diskontan igarriko dela bastante disko heldu hau dela, profesionalidade handizau bat igarriko da, gauzanak mimo geixaukin dauzelakoen ja, daudana geixau zaintu eta bestia bai, nik askotan, nik Malkon diskoa lehenengo adibidez nik eurakin relazio handirik euki bai, herrikoa gara eta jazta, baina relazio handirik euki bai, nik lehenengo diskoa entzun egin, esangu apelo, ez? Orduan, nik bai akordatzen naiz, nik entzun dutela disko hori eta ingote, nik hemen hau ingo neben, hemen hau sartuko neben, hau izango zen, holakoak ni neetako, reflexio maura, eukin neben, eta gero, ostera, hasi nintzen eurakin zuzeneko batzutan dala nintzen, eta ostera, honek beri bada gontera. Nik geixen bere iztuko neben izango zen, eta nik uste jendeak igarriko dagoela, Zase, disko hau potente etorriko da, mimauta hau, eta txorra bat emuten da, baina nik uste dela bakoitza be fokalizau da berera, musikarisak egon dia musikan kontzentrauta, aritz egon da kontzentrauta aldauen zeharik soinu honen ahiketatea, ni baitea, ordan apurrate eurak hortikate onda eta gu hortara onda, nik uste hori garringo dela, koronik sartuko bestia, izango da disko heldu hau bat, eta gehiago zuzenduta beurak ikia gura dagoenea, dako
oso, adibidez, Lier taldean oso toke matizak badako, referentzia asko dako, eta ez dakit da, askoz hau guruin, ja erabakita, eta ondo in, ja. Bueno, hori espero dut, jenteak entzungo dago eta jenteak esango dago, baina... Kontzertutan ibiliga, diskoak prestaketan ibiliga, eta denpora oso justu ibiliga, jenteekin kontaktuan jarteko kolaborazioa lortzeko, eta diskoan ez da kolaborazioak. Egia diskoak igual ez dagoela eskaketan. Izan urten lekela kantun bat eskaketan dagoena, hau ingo nahen ez dakiz zeinekin, mutila batzua sartuko nahen hemen, talde ontakoa, baina etxako pentsau, zela oso barrukoa dan diskoa eta mina larazten dagoen, etxako pentsau biharrezkoa kolaborazioa hori sartzea. Nik ezagunak bestia baino tristia bala eta barrura utiko zela letrak, ondiok eta gehiago. Kantuan, esan aia, hau da bastante sakona, baina bueno. Aurreko diskuan, bueno, nik orokorrean lehen kantuak idazten eben gehiago, maitasunan inguruan, harremanak beste pertsona batekin, ez dakize, eta konturatu nintzen beti idazten ebela beste pertsona baten inguruan. Eta pertsona horren neukan idealizazioa edo dana delakoa eta inmenteien eben historiak eta baina beti izan neretik kanpo. Eta disko honekin, konturatu nintzen nintzala gai hori iteko eta fokua jarri neben nire buruan. Orduan horretik esaten da bastante sakona dela eta letrak dira oso personalak. Ze, gisa da, hori, esan ez direnak diskuan maitasunan inguruan idazten dut eta hori bebaita sakona, baina superficialagoa da. Osa, oin idazten duten kantuak dira, nire buruan pasaiten dian gauzan inguruan, orduan disko hau da apur bat, terapia bat. Egisa da, ez dakitela oso ondo zela gestionaukoten jentiak ikustia nik pentsaiten duten gauzak, nire buruakin dakoten gatazkak eta, alde horretatik beldurra muten doz, baina, lasai nau nerekin, ze pentsaien xat, nire buruari emunan lotzan opari honena, hori idazti dela. Galdera hona da. Ze hori da zerbait nik uste dut ikusliak ez dagoena ikusten. Ze, adibidez, oinatin jotia oso samurra da. Oinatin joten du eta ezagunak datoz eta jentia torten da, baina fatia herri batera inok ez dutuna esauketan, igual ez dagoela zure musiki entzuten eta, karo, oinatiko jentiak igual ez dago ikusten goia zela beste leku batera eta igual ez dagoela inor. Eta bai da apur bat gogorra, baina guretako musikiak ez dako zerbait aratago doian zerbait da. Eta bi pertsona baldin badauz be, bi pertsona dauz. Eta inor baldin badau be, batzordekoak egongo dira bertan ikusten eta konfiantza hori gugan jarri daue. Orduan, kontzertua igual emun biu eta egisa da naiz batzutan egon
ez dakit, motivazioakin bera hau, geixo motibaiten zara jentia dauen lekuan, baina errespetu hori merezi daue bai. Eta hori, egisa nahixa hotela jentia gotia, klaro, baina ez dagoenian be, ez dakit, nik uste dut saiakera hori egiten dula eta merezi dagoela. Egisa beti, nirintzak egisa pentsaien ebena, ez hori zuzenekoa eta dakotzu edo ez dakotzu. Baina aldi berian badauz gaur egun, teknologiak aurrera egiten dugu eta badauz hori da, gauzatxuak dauz eta hobetu aldauenak zure direktua egisa beti esentzia esaten dutena. Jaixoten zara behakin edo ez dakotu. Baina hortaz aparte soinua, kalidade hobekoa izatia, eta hor gabitzi nierra gora bera. Nik uste dut, eta jaiaten moztazu, nik uste dut, baita, eta ez da hola esango, baina da, diskazo bat ikian, diskazo batek ekartzen dauen, ez dakit, bigarrengo gauza bat edo, baita da, hori gero, trasladau alizatea aldozun, era honenian, taula baten gainean. Gero askotan pentsaien du danok, eta inkonsienteki pentsaien danok, dauz batzuk, hostienak oso realak, eta oso, eske gezurretako emuten da, benetako diskua, edo kontzertu baten benetako diskua, emuten da, no seke, edo, ez da oso reala, ez da oso, naturalidade hortatik, baina, dauz, samurtasun asko dauz, ez dakit, zainketia zugurozun soinua, batzutan atzetik lantzaiten dian pista batzuk, zatik ezin oso kurriu, zatik ez dauz zazpi maili, ez denatoki gainean maili bat dau, eta diskuan entzungu ahotz asko mailinak. Eta, uste dut, kartzen dagoela diskazo on bat ikiak, baita kartzen dago bere atzetik gero diskazo hori defendia hori izatea taula gainean. Bai, evidentemente, bere naturalidade baten barruan zuzeneko bat ikusten zaitz, baina danok inkonsientemente ikusten duenean benetako kontzertu bat eta esaten duzunean, jode, oso landuta hau eta dan hau oso ondo esaten duzu, hostia, hau bolazo bat izan da. Niretako disko, ez da gehaketan CD bat eta atiatan, edo vinilo bat eta atiatan, edo Spotifyra kantuak igotiatan eta ja, plataforma digitaletan. Ez da horretan gehaketan. Nik uste dute, nik netako adibidez, dakot oso filosofia zuk disko oso on bat etaten mozu, zuzenekoan, hobia izan bida, disko hori. Eta ez da insimplia, como igotia esenatoki gaina, eta jotia zuk dakotzun gitarriakin lau akorde horreik, eta listo, gero estudizioan egon zainian, ez dakizin bat ordu, hostia, nik gure gitarra honeko lakson haitia, hemen sartuko txau hau, ez, tio, importantia da, gitarriak eduki da soinu, ez dakize soinu, hori landu, eta dakotzun erramitan bitartez, zuzenekoan be, izatea aldan realena. Eta nik uste dut disko hontan saiatu dira, eta epoi gogoak eta hor gabitz, hori gertaketan, eta emungo txau, lehen aipatu duzu goiza jotiana Malkora, nik uste dut aurrera pauso honekin, nik uste dut ondiok margen oso ondizia dagoela, eta a ber, jentia, zuzatu nahi. Hit ona izan lehikela, bizerala, baina hilo biratu lehenengo jogenak danbakako finalian nire usteot horrek aldabela petau ez dakil, baina izantxua eduki. Pentsa izat kantu hona gala. Nire ez horretz jokoten. Eta gero hau gitarristak aipatu baina hau 0 maika hori raruena diskotik eta bere potentzialako, baina bai, egixe esan nik usteot kantuak moldatu, osea, gobiak beste plus badakoila eta jentia ikustu olekela, baina igual singelea. Nik apustu ingoanen singelea ingoanen. Galdera, ona. Nik esan bordakota. 0 maika, fijo. Diskoko azkenengo kantua. Ni engo nintzen hori, o azken horrenan artean. Hori oso onak. Bisa dira oso onak, ustez.
azkenengoa zeukatatakoa da, gainea. Bai, bueno. Bai, aspaldi atatako kantua da, baina hori, konta dutena hola riff simple batzutatik, baina gero hangeatu zen, ideia zen akustiko bat itxia, zehose originala itxia, ez dakize. Bai, bastante volta emongotzen. Ahi hauzen diskuan aztia, azte bat lehena eta esan gain, ez dago eze. Jarri nintzen nola lokalian, osea, etxian, jarri nien, konitonen gilarre eta esan bueno, badau emoan, pum, kopiar pegar, organizonen apur bat eta simple gatu da, mai jarrietzan oso letra politia, kantu askotako letrak reskatauta, hori oso politia dela, eta hola bukatu zen kantua, notaien da dela kantu diferente bat. Hori da, hoi gure nahi honezen, baina diskoko kantu diferentiena, diferentzekin nik esango nahi, eta aurreko diskoekin konparauta hundikan geixau. Geixen aipatuko nebena diskotik da azkenengo kantua, 0-11 edo, niretako kabitu dana, izena 0-11 da, baina da oso kantu berezisa ze azkenengo idatzi nebena izan zen, eta biltzen dau aurretik disko danian agertzen dian letrak kantu baten. Orduan, hartu neben disko danetik afanintzan azpimarraketan letra desberdinak, eta kantu bati neben aurretik esandako danakin, eta apur bat esango neke diskoan hausnarketa hori dela akaboteko, eta bebai da hausnarketa bat nire buruan dako esan duten dana apur bat borobilketan. Egisa nik uste dut izan aldala oinatin lokalan kontua. Zelen be, egisa da, lehen eukain baldintzak zanean errekalden, oinguak ingonbaruta, baina beti egon da, eta hausotako jaixak, eta... Nik uste dut, hori bai, aukerak joteko, eta aukera, eta oinati tur bat itxeko, ez? Aukera askoz. Nik bai, esan honen, lehen, gaztia naiz, baina gaztia bat nintzanean, lehen urteten zian talde asko, juntaiten gara laguna artean, eta neu barne, eta lagunakin da, eta bersinua jo. Joten du, eskorbuton bersinua joku, eta guztiaintzak ripen bat, holako gauzak. Eta igoko gara hori, maik esan dauna, hausotako ez dakize zeatara, joku gure 10 kantu, ingo 10 minutu, egurra de puta madre eta musiki hainut de puta madre. Eta azken aldi izan, nire ustez aldaketia da, aparte deltzia da, talde barri asko abitze duten, nik dakotela aukeria, kanpoan lan asko itxeko eta beste hainbat taldekin lan asko itxeko. Oinatin intxorten aktiboki, malkokin eta zukienakin banau, eta bastante aberazgarria. Nik uste diferentzia dela, gaur egun talde gehiago sortzen, eta jenteak era musiki egiten dau, tio. Hori ondo dau. Obia edo txarra ba, hortan ez gara sartuko. Hori bakoitzan guztora, eta jente asko hartzen dago gitarra bat, eta ez dakiz edan joten dago akorde bat, eta solua dago beste tonalidade baten, igual da. Baina jentia anima horien da beragan zeak itea, eta lehen zan gitarri hartukot lagunakin da jokot berzinua. Eta hor da, nire ustez horrek, hori da, aberazta, oin? Eta estilua be bai, ez? Ez dakit... Jala gotxo oinati bizirik, zenbat talde hau oinati biziriken? Asako. Zenbat izan dira horten? Eta entzuten dozu diskua eta oso... Magoz bat talde izan dira. Bai. Magoz bat talde bakoitza bere kantua kantaiten, joten, grabaiten. Eta entzuten dozu, eta de todo dau. Eta hori be guai dau, igual, ez dakit, nire aitak beti sartu oztalakor zirrokak, ez dakize, eta ez auketan dut bere garaiko grupo pilia, estilo antzerakoa, ez dakit, justo popa edo hiken zan hemen, baina oin, eske, aldo zuen zuen... Deto diken da, deto diken da. Bai. Eltzia aipatu dula, akita dioz eltzian kepa dau. Be bai. Kepak pintxau egiten dago. Zerako, oinatiko ensaio lokalak, beha arafateko eta bere sesioa gertaketako, eta oso, ez dakitu, roka, punk zikinena edo pop rock komertzialena dau, oinatiko eltzian gaur egun, ez dakitu? Eta hori... Hori oso ondo dau. Ostia, ez da leku askotan pasaien. Bai. Justo, hasi ginean gura gebela lokalian sartu,
eskertu bixau oinatiko talde asko iri, asko lagundu nozkoela, hasiera horretan. Eta aipatzekoa da zukena, ze euran esker sartu ginen lokalian, ezi baterixia konpartitzen genela, ez dakiz, bueno. Eta hoxe, eta lokalian dakun ekipua, geixen eurak lortutakoa da, edo zer gauza falta baldin maxaku eurari edo guri bai, ez daku arazorik, eta... Trapuzarrak, maietara trapuzarrak. Eta da, jendeak uste... Hombre, askotan, jendeak uste hau dagoela rivalidadea. Bai, ez dut ulerketan. Entre Zukena eta Malko. Bai, Ni nau bizarrezian. Eta askotan, niri, por lo que me toca, askotan, zema taldizta, lagunak inda. Malko edo Zukena. Bai, hori jente askok, tio. Bai, eta eske, ez da para nada hola. Izan alda, justo, adin ingurukoa garelako, oso antzea hortenzian bidizkak, lego bidizkak. Baina eske, iken duna jota desberdina da. Eta daur rivalidade bat hori horregatik hortenzialako, jenteak uste hau dauela hori, eta jenteak, ez tia ondo iruaten da. Da, totalmente gezurra, guri, Zukenakin aurten izan dela oso gira luzia, materiala apurtutxaku, eta Malkok Magic jarri eskube antenak, inalizateko ez da. Osea, iningo zalantzai baik, aurretan zuk aipatuzun kontzertua, amabi foko eruan geben, amabi fokoak Zukenana musutruk, ara etorri zian, Magibe egongo da beste batzuta, da, jenteak uste dago, eta da gezurra, tio. Baina egisa da jente asko pentsatzen dago, esan inbida, ze jente askok, Titular, ez gara enemigua. Egisa da. Da oso, eta ni nahuela bizetan da oso... Taldi berian da apur bat listia, ez? Igual ez dakidan apur bat rizar errizo, baina bebai, igual bi... emakume irudin arteko lehia bat, nahi eta iderrekin eruaten nahi super ondo, ez dakot arazorik eurakin, da super triste. Bai, eta da triste, konparaikia, ez? Urten dia bainatin bit talde aspaldizan, eukida boia zeo zerrezateko eta industria musikalak entzun nintxau. Bai, eta konparaikia, ja. Eta feinu bigara, eske... Bai. Eske gaztean entzuten da, eske nire itxak usteik. Baina barnein bidizaik ez da. Ez. Hori bintzat da beti. Agentiak entzuten badau. Bai. Ez egiten diren larru azala bere hitzek zeharkatzen naute bezala. Gehiegi pentsatzen dut, historian izan dut, berriz gauez zure beharra. Bena ulertzeko, amilegian egon behar algara. Ni bera dut gogoratzen, mintzen nauen nahi idazten, ta zurain bera bihurtu zara. Gorroto dut gu ginena, hori daitotzen